Arraza, Martitxo. Estia, aralarko, behorrak estia, Estia, ardik ere estia. Haupa, family. Hau da. Hemetxe gaude, zuen zai. Zoriontasunaren, Zarata, doinua, bera. zarata. Buah. Haure, puntxun. Bueno, Eta, bakizu ez esai dano, ez da. jakiko estu eba, unuzkeo, Carlos. Hau ikusita ja bakizu. Hau da. Seko inutilak zeate guztientzako programa. Hau da, intzak, Ik, beka, programa, zeizako epa. asteagoaz. Beka, ani, play, Hemen, saka gorreia. ETV bat. Ekipo beharra gauta. Tikota. Apa, Martín. La alegría de la huerta. Martín Berasategui, Siempre con Garrote. Arguiñano, agárramela. la oreja. Eipa, Garrote hortxe, Carlos. Apa, Martín. Txoka, boste gori. Oide. Aupa familia, aupa deno. Hebe gaude laneako prest. Prest. Eta zure desia atzen ikusteko, ez da? Zuek hor bazabete, gu Hemen hemen gaude. Ez ga, muitu lehingo. Zuek horti junarte. Zuek emateko zuen, konfiantza guztiakin, hementxe egongo galako. ETV, bat. Ten gure telebistan. Oida. Bueno, lanen hasiko gara. Lanen hasi baino lehen, barkatu Carlos, Ba, beti barkatuta lanen dago, hasi bai. nahi du Carlosek, baino Martin Berasategiren azken produktua. Azkena. Venga, Hau teazak. gustatuko zaizu, Carlos, zuri. Seguru bai. Eta etxean denai asko Ire produktu gustatuko guztik zaie. gustatzen zaizkiak. Hau, ez dago Durangoko azokan. Hau dago Martin Berasategiren jatetxetan. Apalian jarrita, Martin The Big Berasategiren Book of Breats. Eta galdetzen dago zete, zer da Breats? Breatz, ba, titik. Titik. Hoxe. Titik. Eta, Titik. hau da Martin ¿Qué pasa, Berasategiren titien liburua. Vale. Ikusi, tapa bera oso magikoa da. Abai, Beira, hau, horre beira zaude eta derrepentian, Tzatzan! Magia. Iepa! Fuera. Noa zoazte, Eh, ekipo! lanzao. Ba, imaginatu, tapa olakoa bada, Bueno, barrun, ze eongo ez dit otean. imaginatu, egin. Gure jatetxean, emaztiakin asarretxe bazea, aldin baizu, Alako bat hartu, Martin Berasategik aterako izu olako liburu bat. konsolatuko zaitu Martine. Eta 2 orduz, egongo zea, venga, lektura eman, eta eman, Afa. eta gustoa. Kultura general. Kultura general. Oide. Bueno, venga, lanen hasiko. Bai, lanen hasiko gara, Aurrera Carlos. bakitze beti ez. Repasito, la tabla. Gotita. Eta larea. Eta gaurko errezeta zein da oain, Venga. Carlos Arguiñanok esango igu. Atento. Askotan, izaten ditugu, hiloban, merendolak, kesi beñat, Markel y compañía. Han aguantatzen aitzekea, ume guztik, etxetik jun arte. Pasin txikin. Eta orduan zeite deu, merendolan. Sobratutakoa, boltsa batean sartu, eta hori, etorriko zaigu fenomeno apaltzeko. Apuro batetik, ateratzeko. Oida. Beraz, apunta. Gaurko menua. Torri, mira. Gustez ez da? Apunta. Merendolan sobrak. Venga. Merendolan, sobrak, izena beha, ja oso atraktiboa da. Bai. Jostagarria, gustagarria. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak Martintxo, zorionak beti. Venga, Eta merendola lotzen dugu beti gaztetasunakin. Bai, venga. Bai. Garrote horrekin. Garrotea, gaztiek, garrotea Gaztiakin, katera, no? Eta hause izangoa, Carlos Arguiñanok, minutu baten, prestatuko duen, abeti apurotik ateratuko zaitun errezeta. Carlosek eta Martintxo laguntzarekin. Laguntzarekin. Venga, hasiko. Beti ere, aurrena,
Carlos, arkaiazu. Pasito a la tabla. Eta bitartian, hementxe, Coño. sorpresa eharra, Ze Carlos. karriek. Maletin hau esango zuen ze ote da. Kolekzionistak eta jakingo hueia, marka ikusita Bai, bakarrek, dene jakingo gehiago. zenit. Joder. Hau da, Zenit. Hobena, marka ikonena. markaik onena, zuek, etxean eukibazen teketen irratia. Danak, sin falta, hoitako bat eukiberkatzen Kale bateko radioa da, honek dena garrapatzitu, Danak. Gasteizko Radio Agabetik, Maria, bai, eta Txorrosin, Txorrosin irratia, eta txipi-txapa, Onda Melodia, eta denak, garrapatzitu, denak, herri irratia, Hola. eta Euskal irratia, tropical, bai, onda tropical, bai, etc. eta Bahia, eta denak. Los 40 principales y compañía. Eta denak, hementxe, oain guk, Euskadi gaztea jarriko deu. Dita, jarri dita. Dita, Euskadi gaztea sintonizatuko deu. Venga, kalbo Gaur hartza. tokatzealako meren dola. Dola, venga. Haupa. Venga, fenomeno. Hementxe orduan, musikakin utziko deu hau. zein behar dugu. Hala, Emplatar. Sobra guztik hartu. hemen Carlos, hementxe, Hortxe, polilla hartu. Hola. Daukaz poli bat, luzitzeko, hola garbitxuko deu. Hoi da, Eta hor nuain, zeingo deu, emplatar. Nola emplatatuko da. Por ejemplo, hartu hau. Eta hemen, kandela, sobrautako kandelak eta, oike bai. hortxe, Bai, eta plast. Hola bota. bat, hortxe, Hemen ez da ezer botatzen. ez da ezer botatzen, Venga. Gero. Gusanitos. Hola. Tra. Venga, dale. Hortxe, ikustezue, ze denbora gutxin, ze Minutu bat. itxura polita hartzen nahi dan. Risketos. Hartu eta Raz, danak. denak, Sobratutako sandwich hau. Jandara gola, hobeto. Con más sustancia. Hartu eta hortxe. hortxe. Gumia mukiak eta denak, Hale, hortxe, bai. joazte, Hartu eta venga. eta, Hala, ai, barrura. kanasta, Hore da. hortxe. Eta hortxe dakazue, minutu baten, hauze, haure bai, Fanta naranja, Fanta limón, Coca-Cola, venga, pizka bota. Jak, lehor Venga, txamara este sandwicha pizka lehora da. Hortxe, Venga, a gozar. a gozar, eta Eta hola. zegatzen zaigu, hause, probatzia, Carlos. Probazak horrek. Ez, probazak horrek, probazak. Hau, oso Igual goxoa kamarak da. probatuko. Bai, Venga, a gozar. Venga, oso ondo. Oso ondo, Kamarak equipo. realizadorei pasadio. Este zuen zautzen ekipoa, Venga. Europako ekipoik hori. Honena, guk ingo deu, ni Parte del extranjero. jarriko deu. Risketos, Hoi da. gusanito, dauka Hoi. honek oso konpetu da. Risketos, gusanito, Eta kandela jarriko jola. Fanta naranja, Fanta limón, Coca-Cola, Pepsi-Cola. nocilla eta bimbo. Venga, eta bai, Martín. Umea bezala. Tru. A gozar. Ze esateiak, Martín. Gazte sentitzen naiz, Carlos, Nau batea rintzen. gazte. Bai, Indar gazte asko, gira eh? gazte eta ez gaude konforme. Hoxe. Venga, Eta hemen family. segiko deukuk. Venga, que suba la marcha, gaina, venga, eman Jarri volumen hor. hor. Jarri gaztea. Bai. Eta venga, gordira pixkat. Hala, Ikusi zuen minutu baten, ondo gehiatuko zate, eta hemen ez da ezer botatzen. ez da ezer botatzen, dena aprobetxatzeko mokoa dalako. Musika honekin, Musika bagoaz, maestro. bagoaz, Venga. eta berriz etorriko ga, beste un baten, Eta beste zuek, programa batekin. hor, eta gu, hemen. Hemen, Venga, zuek nahi zuen arte. Bai da, zuek telebista itzali arte, guk hemen segiko dugu izketan. Eta gola, zorionak zuri, eta Gora gola, Kasiano, zorionak, zure urte betetzea. Venga, familia. Eta gola, Ze esan nahi los amigos de Parchís. Los amigos de Batzat. tus amigos. No, son mis No amigos. son mis amigos. No, hoy san. Parchichichis. Oh. Bueno, igual da. Datorren programako goatuko gero. Venga, familia. A gozar. No, san cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz. Te desean los amigos de Parchi. Azkenean, goatu batu. Venga, familia. Hala. Humori ez galdu, Chichi.